Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur azaroak 19 asteartea, bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Mikel Zabaleta EH Bilduko parlamentariarekin egongo gara. Azken aldian alokairuaren problematika areagotuz joan da eta honen inguruan hitz egingo dugu berarekin. Eta beste alde batetik, Amaia Ozerinekin egongo gara hizketan. Iruñaldia kultur garaikideko jaialdia atzo hasi zen Iruñean eta 23 arte iraungo du. Eta honen inguruan hitz egitera dator Amaia. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1933an, Barakaldon Hermenegildo Alvariño hil zuten, Galiziar jatorriko langile eta EAE-ANV-ko militantea. Urte batzuk geroago, 1937an, Sevillan esklabo lanak egitera bidalitako 57 euskal preso errepublikar hil ziren tren istripuan. Egun berean, baina 1969an, etxebizitza eskubidearen aldeko greba orokorra egin zuten Italian. Eta bukatzeko, 1984an, munduko desastre industrialik okerrenetako bat gertatu zen, Mexikoko San Juaniko herriko Pemex petrolio biltegian leherketak izan zirenean. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko gobernuak alokairuko 58 babes ofizialeko etxebizitza amaitu ditu Barañainen eta udalak kanpoko urbanizazioa gauzatzen esleituko dira. Nafarroko lanbide heziketako 100 ikasle eta irakasle inguru Alemaniara doaz lanbide heziketa dualeko sistema bertatik bertara ezagutzera. Iruñak eguneratu egin du festarako eta gaueko aisialdia pribatuko gunetan indarkeria sexistari aurrea hartu eta erantzuteko protokoloa. San Domingo Aldapako San Fermin espazioa esperientziak interaktiboak 30.725 bisitari hartu ditu jarduneko lehen 5 hilabeteetan. Olaia Intziarte Baztandarra bere bigarren diskoren lehen aurrerapenarekin itzuli da. Kantari nafarraren lan berria datorren urtean aurkeztuko da. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Asteartean, Iruñaldia ekimenaren baitan, egun zoragarriak antzezlana egingo dute Gaiarre antzokian. Uda garaian nork bere paradisuak sortzen ditu eta ikasturtean zehar egin ezin dituen gauza guztiak egiten ditu. Zoriontsu hori bere egunerokora eramatea amestuz. Eszena laburren bidez, humorez, puzle emozionalak osatu dituzte oholtzan. Alfredo Sanzol da zuzendaria eta antzezleak Bilboko Pabellon 6ko gazte konpainikakoak dira. Arratsaldeko 8etan Gaiarren, sarrerak 6 eurotik aurrera. Asteazkenean, batetik itzulpena liburuaren aurkezpena egongo da Karrikiri elkartean. Iruñaldiaren baitan, Angel Errok itzulpena liburua aurkeztuko du Peio Lizarraldek solasaldia gidatuta. Arratsaldeko 7etan Karrikirin izango da. Bestetik faktura elektrikoak ulertzen izeneko hitzaldia egongo da Txantreako Euskaldunon biltokian. Mugarik gabeko ingenieritzako kideek faktura elektrikoa ulertzen izeneko hitzaldia eskainiko dute Euskaldunon biltokin. Ekarri zure faktura eta ikasi aztertzen, arratsaldeko 7etan biltokin. Jarraian Petxiren kontzertu akustikoa egongo da Karrikiri elkartean. Karrikirik Petxiren kontzertu akustikoa antolatu du, arratsaldeko 8:40 Karrikirin. Ostegunean, alde batetik monstruen bila oheazpian aurkitutakoak izeneko hitzaldia egongo da Labagunean. Duela 12 urte ezagutu zuten elkar Maria Oses idazleak eta Idoia Asurmendi kantariak.
Duela 12 urte hasi ziren ozta-ozta elkarrekin lanean. Oraingoan literatura eta musika uztartuko dituzte biek Iruñaldian, Labako oholtzan. Batek hitz bat bota, besteak melodia batekin erantzun, arratsaldeko 7etan Laban. Beste alde batetik, Iruñaldiaren baitan RR izeneko ikuskizuna egongo da Katakraken. Maialen Lujanbiok RR performantzea ekarriko du Katakrakeko oholtzara. Arratsaldeko 8:30, sarreran 5 euroan. Ostiralean, batetik Txantreako antzerki zikloaren baitan, Jaiaren Erregina izeneko antzerkia egongo da ikusgai Txantreako salestarretan. Txantreako jai batzordeak antolatutako antzerki zikloaren baitan Garazi San Martinek Jaiaren Erregina inpostora baten sindromea lana taularatuko du. Arratsaldeko 8etan salestarretan doan. Bestetik Iruñaldiaren baitan Bozak izeneko kontzertua egongo da Zibibox Kondestablen. Nerea Erbitik, Lide Hernandok eta Maialen Errotaberek Bozak izenpean egingo dute musika emanaldia. Doakoa da eta Kondestablen arratsaldeko 8etan hasiko da. Jarraian, Uharteko udalak antolatuta Orbelaldia kultur zikloan bertso saioa egingo dute Ekine Zapiain, Eneko Lazkok eta Jon Maiak. Maialen Belarra izango da gai jartzaile. Arratsaldeko 8etan kulturretxean 6 euroren truke. Larunbatean, alde batetik Iruñaldia aroaren baitan, Ardo Dastaketa eta Mikel Inunen musika egongo da Zaldiko Maldikon. Ardo Dastaketa musikatua antolatu dute Zaldiko Maldikon. Mikel Inun eta Sergio Mayoral arduratuko dira musikaz. Jarduera 12:30 hasiko da eta doakoa da. Beste alde batetik, ostirala iritsi da. Ikuskizuna ikusgai egongo da Zizur Nagusiko kulturetxean. Gaur egun berezia da eskolan. Porrotx, Marimototx, Pupu, Lore eta bertaratutako lagunek txapas irakaslearekin batera bere azken laneguna igaroko dute. Elkarrekin ikasitakoa ospatuz. Basoa, jolasak, eskulanak, kantuak, irriak eta bihurrikeriak ez dira faltako. 4 eta 6:30 izango dira emanaldiak, Zizur Nagusiko pilautalekuan, sarrerak 8 euroan. Jarraian, Iruñaldiaren baitan, Gela Jauziak izeneko dantza saioa egongo da Udalplazan. Kukai dantza taldeak Gela Jauziak ikuskizuna egingo du doan Udalplazan, arratsaldeko 6etan. Ondoren, Iruñaldiaren barruan, Ai gure Juaneteak aurrentzako zinea egongo da Nafarroako antzerki eskolan. Patxo Telleriak, Adrian García de los Ojosek eta Maider Lópezek Mikel Laboaren kantak gaur egun giza bere baten begiradatik landuko dute antzerkia eta musika uztartuz. Arratsaldeko 7:30 Nafarroko antzerki eskolan, sarrerak 12 euroren truke. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, biktimaren eta delitu egilearen arteko bitartekaritzak akordioa lortzen du kasuen 67%. Nafarroako epaitegiek 873 auzi bideratu zituzten arlo penalean alternatiba horretara 2023an. Nupek Justizia Errestauratiboko Unibertsitate titulua eskainiko du 2025an. Argazki nagusian, trafiko istripu baten ondorioz arrastro fisikoak dituzten pertsonak Imarkoaingo ordainlekura joan ziren atzo. Gidariei eta ibilgailuen erabiltzaileei ezbehar larri batetik bizirik atera ondoren izandako bizipen pertsonalak eta gidatzean beti zuhurtziaz ez jokatzearen arriskuak azaltzeko. Titularrean, gidatzean arreta galtzeak bizitza alda dezake. Hori koloreko berrietan, konpromisario izateko hautagaien errekorra du Osasunak. Eskuinekoan Unai Lasoren hitzak ditugu. Ebakuntza egin nuenean zalantza asko izan nituen maila berera itzul nintekeen. Eskuineko berrietan, alde batetik Foru Gobernuko bazkideek 15 milioi adostu dituzte zuzenketetan. Beste alde batetik, Hezkuntza Departamentuak behin betiko proposamena eman die sindikatuei. Jarraian umetoki lepoko minbiziaren behaketan urtarriletik aurrerago 30 urteko emakumeak sartuko dira. Gainera, Barainainen
Amaitutako 58 babes ofizialeko etxebizitzek ez dute urik ez argirik. Azkenik, Mazonek ez du justifikatu non zegoen dena piztu zenean. Diario de Navarraren titular nagusian, Osasun Departamentuak Mufaseko funtzionario guztiak sistema publikora pasatzea nahi du. Aldaketak 1,5 milioi onuradurengan izango luke eragina Espainian, 16.000 Nafarroan. Argazki nagusian, Azokako arterietako bat, atzo arratsalde erdian Iruñeko autobus geltoki zaharrean hartutako irudi batean. Titularrean, Elkartasunaren azoka. Eskuineko berrietan, alde batetik, osasunaren testu inguruan, jada funtzionario izango ez diren profesional berriak. Beste alde batetik, bazkideen arteko zatiketak nahastu egin du Sánchezen erreforma fiskala. Jarraian Zibibox bat eta babes ofizialeko 50 etxebizitza alokairuan Lezkairun. Goiko berrietan, alde batetik, Nafarroako denbora eta espaziorako liburua. Beste alde batetik, Diario de Navarrak adinekoi emandako arreta saritu dute. Azkenik, Marcos Txupsen hitzak ditugu. Maite dugun pertsona baten suizidioa bomba atomikoa da. Gararen titular nagusian, Errusiak AEB-ko eskaladaren erreplika ukigarria iragarri du. AEB-k Ukrainak irismen luzeko misilak Errusiar lurraldearen aurka erabiltzea baimentzeko hartutako erabakiak tentsioaren gorakada dakar. Moskuk ohartarazi duenez, eta erantzun ukigarria iragarri du. Argazki nagusian, Unai Laso pilotaria dugu. Honen hitzetan, Laso helduago baten aurrean egon gaitezke esentzia galdu gabe. Erdiko berrian, 1937an fusilatutako osasun sailburua konpontzeko ekimena. Eskuineko berrietan, alde batetik aurrekontuak babestu nahi dituen negoziatzeko eskatu dio EH Bilduk lakuari. Beste alde batetik, gosearen aurkako aliantza globalekin hasi da G20ren goi-bilera. Berriaren titular nagusian, Kremlinek ohartarazi du AEB-ren misilekin Errusian erasoz gero Ukrainiako gerra larriagotu egingo dela. Moskuren arabera, Bidenek Kievi irismen luzeko jaurtagaiak mugaz bestalde botatzeko baimena emateak tentsioa areagotuko du. Argazki nagusian, ambulantzietako sindikatuetako ordezkarien agerraldia atzo, Eusko Legebiltzarreko osasun batzordean. Titularrean, ambulantzietako sindikatuek privatizazioaren porrota salatu dute Eusko Legebiltzarrean. Langileen ordezkariek azaldu dute beharginak lur jota daudela baldintzengatik. Lapau enpresari presioa eta tratu txarrak egotzi dizkiote eta zerbitzua publiko egiteko eskatu dute. Goiko berrian beharrezko ordaina eskatu dute frankistek hil zuten Alfredo Espinosa osasun sailburuarentzat. Beheko berrietan, alde batetik, laborantza hauteskunde profesionaletarako zerrenda aurkeztu du ELB-k. Beste alde batetik, Euskal Aste Nazionala ospatu dute Argentinako Euskal Etxeek Bahia Blanca hirian. Jarraian sorginen mitoak eztabaian. Asisko urmenetak eta errima ekoiztetxeak bidean dute 16. eta 17. mendeko sorgin auzien inguruko filma. Sorgin eizak motivazio politikoa izan zuela diote lan horretan. Donostiako zinemaldian aurkeztu nahi lukete. Azkenik Unai Lasoren hitzak ditugu. Orain arte bezala jokatzen badut eta egitekoa argi baldin badut, irabazteko aukera handia daukat. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian Esteila sindikatuko Ane Apezetxearen hitzak ditugu. Hezkuntza departamentuak ultimatuma bota digu aurrera urratsak egotea nahi badugu. Proposamen definitiboa egin du Hezkuntza departamentuak sindikatuekin izandako azken mahai sektorialean. Ratioetan ez du hobekuntza gehiagorik ekarri eta 55 urte baino gehiagoko irakasleen zaman proposatutakoa konpondu du. Hori ez da aurrera pausoa, esan du Esteila sindikatuko Ane Apezetxeak. Datorren asteazkena baino lehen sinatu behar dugu akordioa, esan digu departamentuak. Lortutakoak errealitate bihurtu nahi baditugu. Bihar aztertuko dute sindikatu guztiek egoera. Eskuineko berrietan, goikoan, Zaloa Basabereren hitzetan, protokoloak indarkeria pairatu duen ezein emakume babestu nahi du. Festetan eta ostatuetan indarkeria sexistari erantzuteko protokoloa berritu du Iruñeko udalak. 2019an sartu zen indarrean orain artekoa eta sortu diren egoera berriei erantzutera dator mahai gainean jarritakoa. Emakumeak babestea du xede nagusi
Emakumeak babestea du xede nagusi erasotzailea zigortzearen gainetik. Behekoan 60.000 euroko isuna ezarri diote indargorri profilaren kudeatzaileari. Sare sozialetan ustezko mezu xenofoboak, gorrotazkoak eta indarkeria bultzatzen dituztenak zabaltzea egotzi diote. Osasunari ere 20.000 euroko isuna ezarri dio indarkeriaren aurkako batzordeak Sadarren jokatutako Bartzelonaren aurkako ligako partidan ikusleen egonaldia kontrolatzeko neurrietan akatsak egoteagatik. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Mikel Zabaletarekin gaude, Nafarroako parlamentaria. Kaixo, zer moduz? Ongi, eskerrik asko. Bueno, azkenaldian, Nafarroan eta beste eskualde batzuetan, alokairuarekin eta etxebizitzarekin problematika bat existitzen da, ezta? Azaldu dezakezu pixkat zer gertatzen den? Bai, etxebizitzarako sarbidea gero eta okerrago dago, nik uste dut hori herritar guztik jabetzen garela hortaz, eta horrek islada dauka baita ere instituzioetan eta parlamentuko eztabaidan ere bai. Aurrekoan, ondela gutxi, Nafarroako etxebizitzaren lege aldatu genuen, eta eztabaida horretan, aipatzen nuen bezala, gure ustez behintzat, egoera hau multifaktoriala da, arrazoi asko daude, ondorio asko daude ere bai, baina gure ustez hitz bakar batean ere simplifikatu liteke honen jatorria eta da kapitalismoa. Azken finean eztabaida bat dago, eta da etxebizitzaren sarbidea eskubide bat den edo merkatuaren produktu huts bat den. Eta ikusten dena da, merkatuak bere horretan ez diola erantzuten pertsonen beharrei, azken urteetan prezioak ikaragarri igo dira, soldatak igo direna baino askoz gehiago, bikoitza baino gehiago, eta horrek arazo bat sortzen du. Eta beraz, horreri irtenbidea bilatu behar zaizkio, eta irtenbideak, ez dago formula magiko bat irtenbide hori emango dionik, iruditzen zaigu, guri behintzat, irtenbideak izan behar duela ere bai, neurri asko, denbora askoan zehar, eragina izateko. Eta igoera horren hainbat faktore sailkatu dituzue? Bai, esan bezala, azken finean, asko utzi da merkatuaren esku, eta merkatuak bilatzen duena da espekulazioa, inflazioa ere egon dira kanpo faktore asko eragin dutenak ere bai, baina gertatzen dena da, merkatuak erabaki duela ze baldintza ezarri, eta hor negozio asko egiten ari dira. Nafarroan eskuinak esaten du, irudikatzen du nolabait jabeen eredu ideal bat, jubilatua, urte askotan aurreztuta etxe bat erosi duela eta hori alokairuan jarri duena, baina ikusten ari garena da errealitatean funts putreak ere sartzen ari direla, megatenedore gero eta gehiago daudela, eta hor badaudela interes batzuk, etekin handiak ateratzen dizkiotelako etxe bizitzari. Eta gure ustez, merkatua interbenitu behar da, bestela merkatuak erabakitzen duelako, ze baldintzatan eskuratu aldiren etxe bizitzak, beraz, pixka bat laburtuz hori litzateke. Eta adibide bat jartzearren, Iruñean, aurrekoan esaten genuen, bataz beste, 11 euro kostatzen da metro karratuko alokairua, etxe bizitza bat Iruñean. Horrek esan nahi du, 80 metroko pisu bat, badagoela, 880 eurotan gutxi gora bera hilean. Eta urte batean, 5,6 igo da alokairuaren prezioa Iruñean. Hau da, pisu eredu hori hartuta, 50 euro hilabetean, 600 euro urtean. Ian hori igo dioten 600 euro urtean soldata, ez da? Hor dago azkenean arazoa, espekulazio badago, interes ekonomiko batzu daude, eta gure ustez, merkatua interbenitu behar da, eskubide batzuk, etxe bizitzaren eskubide hori bermatzeko. Batzuen etekin ekonomikoien gainetik dagoelako eskubide subjektibo hori gure ustez. Eta Nafarroako alokairuen legea nola dago orain? Alokairuena baino da etxe bizitzaren legea. Horrek hartzen du bere baitan etxe bizitzaren problematika guztia edo. Etxe bizitza lege hau nahiko berritzailea, pionero izan duzen estatu mailan,
zona tentsionatuen, gune tentsionatuak erregulatzen zituelako, etxe bizitza hutsen erregistroa ere jasotzen zuelako, eta bar. Gertatzen dena da, estatuan ere ondoren lege bat onartu zen, lege horretan gune tensionatuak izendatzeko erreztasun gehiago zeuden, eta horregatik aurrekoan hemen ere aldatu genuen legea, 97. artikulua zehazki, zona tensionatu horiek izendatzeko erreztasun gehiago izateko. Eta horretan ibili gara azkeneko asteetan, nolabait gune tensionatu horiek izendatzeak ekartzen duelako ondoren hainbat neurri ezarri ahal izatea, merkatua interbenitzeko, eta besteen artean aipatzen zenuen bezala, alokairuen prezioa mugatu daiteke neurri horien bidez. Ez da neurri bakarra, baina alokairuen prezioa ere mugatu daiteke. Eta zure ustetan, zer neurri jarri beharko litzateke hemen Iruña herrian? Nik uste dut, herri bakoitzeak badituela ezaugarri ezberdinak. Eta esan bezala, gune tensionatuak izendatzeak ez du bere hortan ondorio bat ekartzen. Gune tensionatu deklaratzeak udal bat suposatzen du 6 hilabetetan plan berezi bat onartu behar dela, eta plan berezi hortan hainbat neurri ezarri behar dira. Neurri horiek guk defendatu izan dugu eta legean horrela jaso da, adostu behar direla udala eta Nafarroako gobernuaren artean. Zergatik, Nafarroako gobernua dituelako eskumen batzuk, etxebizitza inguruan, eta udalak ditu beste batzuk, planeamendu urbanistikoan eta bar. Orduan, bi instituzioak elkar hartuta, neurri asko izendatu ahal dituzte, eragiteko eta merkatuan eragina izateko eta etxebizitzarako sarbidea errazteko, oreka bat ekartzeko. Izan ere, askotan mugatu da etxebizitza tensionatuen guneak horrek bakarrik hartzen duela gero alokairuen prezioa topatzea, baino ez da hori bakarrik. Etxebizitza sozialek ere ikitzea ere sar daiteke akordioetan, Iruñako etxebizitzaren planean jasotzen den bezala, jarri daitezke neurri fiskalak, jarri daitezke neurri asko, eta gure ustez, bai udalek eta bai gobernuak bere partetik jarri behar dute, plan berezi horiek ahalik eta eraginkorrenak izateko eta ahalik eta osoenak izateko. Eta behar bada Iruñean plan berezi horrek jaso beharko ditu neurri batzuk, eta agian Altsasun beste batzuk, edo Tuteran beste batzuk. Egoerak ez direlako berdina toki guztietan. Eta horregatik plan bereziak ere egin behar dira toki bakoitzerako egokiak. Eta hori egiten da udalarekin, ez? Osea, toki bakoitzeko udalarekin adosten da. Berez, Nafarroako gobernua dauk etxebizitzaren eskumena eta Nafarroako gobernuak esan dezagun pakete basiko bat ulertzeko zehaztuko du, baina guk gehitu diogunak lege horreri izan da udalek ere negoziatu ahal izatea gobernuarekin pakete basiko horreri neurri gehiago ezartzeko. Esan bezala, gauza batzuetan gobernu dauka eskumena, adibidez alokairuen prezioa topatzearena eta neurri fiskalak Nafarroako gobernuak ezarri ditzazke, baina udalak ere jarri ditzazke beste neurri batzuk. Fiskalitatean ere bai, kontribuzioan eta bar, baina, esan nahi dut, osagarriak direla, bi instituzio dituzen eskumenak, ahalik eta plan osatuenak egiteko. Plan horiek 3 urtetan egon beharko dute indarrean, ondoren ere prorrogatu daitezke, eta gure ustez hor neurri ambiziosoak jarri behar dira. Eta ze udalek parte hartuko dute honetan edo ze eremu? Hor pixko bat kritikoagoak ere bagara, ze alde batetik egia da albiste ona dela gune tensionatuak izendatuko direla iragarri duela gobernuak, ze oraindik ere ez dira gune tensionatuak izendatu, esan dute izendatuko dituztela 21 udalerri, eta 21 udalerri horiek dira Nafarroako handienak, Iruña herria, Tutera, Altsasu, Baztan, Tafalla. Guzti horietan egia da Nafarroako biztanleri osoaren ia 70% barne hartzen duela. Baino, eta hor da gure kritika, 5.000 biztanletik berako udal guztiak automatikoki kanpo geratu dira. Eta horrez esan nahi du, udal txikienak, baliabide gutxien dituztenak eta despopulatzen ari direnak, neurri hauetatik kanpo geratuko direla. Horregatik iruditzen zaigu landa eremuan ere
plan bereziak ere sortu behar direla, agian beste tresna batzuen bidez, agian beste modu batera, baina ezaugarri horiek kontutan hartuta, iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela ere bai, herri txikietaz ez ahaztea. Eta hor ere bai, neurriak ez hartzea hor ere urgentea delako. Eta zeren arabera aukeratu dira 21 udalerri hauek? Hor legea aldatu zenean, jarri zen bi baldintzatako bat bete behar zen gune tensionatu izendatzeko. Baldintza bat da, azken 5 urteetan IPC-aren gainetik 3 puntu baino gehiago garestitu izana etxebizitza, eta hori betetzen duten udalek sartu ahalko lirateke zona hortan, eta beste aukera da, beste baldintza, etxebizitzetako sarreran, batez besteko sarreren, 130 baino gehiago etxebizitzaren gastuetara bideratu behar baldin bada, gune hori ere tensionatu izendatu alda. Orduan, Nafarroako gobernuak egin duen azterketaren ondorioz, erabaki du, 21 udalerri horiek sartzen direla parametro horietan. Leheno legeak esaten zuen, 2 baldintzak bete behar zirela. Eta lege aldaketan esan genuena izan zen, 2 horietako bat betetzarekin nahikoa zela. Orduan, aukera zabaldu zen, eta gobernuak esaten du. 21 udal hauek betetzen dituzte 2 edo 2 hauetako bat, eta orduan gune tensionatu izendatuko ditugu. Baina baita ere esan du, 5.000 biztanletik berako udaletan ez dugu aztertu egoera, ez delako representatiboa, ez delako horren erreza hori aztertzea, baina automatikoki kanpoan utzi dituzte. Horregatik, uste dugu aukera bat dela 21 udalerri horietan, tresna berri honek neurri asko martxan jartzeko aukera karriko duelako, baina bestalde batetik, ikuspegi territorial batetik, nahiko eskas geratu da, iruditzen zaigu hor ere, neurri asko hartu behar direla, eta horretan gabiltza hori aztertzen, udal horietan eta Nafarroako gobernutik ere, hor ere bai neurriak hartu ditzaten. Eta proposamenik dauzue landa eremurako, ez dakit zenbait neurri edo? Bai, hori, hitz egiten joan barko gara, ez da gauz bat, ez dakit nola esan duten bezala, txisteratik ateratzen den formula magiko bat, baina bai iruditzen zaigu dagoela faktore bat oso garrantzitsua, eta da etxebizitza hutsen gai hori. Nastaten arabera, 10 etxebizitzetatik 2 hutsik daude. Eta gehiena daude, precisamente, despopulatzen ari diren tokietan. Beraz, problematika ezberdina da, lehen aipatzen zenuen Iruñan zen neurri hartu beharko lirateke, ziurrenik, edo erabat ziur, Iruñan hartu behar diren neurriak ez dira landa eremuan hartu behar diren berdinak. Iruñan agian etxebizitza sozial gehiago eraiki behar da, eta lur gehiago jarri behar da eskura etxebizitza sozial gehiago sortzeko, baina herrietan ikusten ari garena da etxebizitza huts asko daudela. Eta horiek nolabait eskuragarri nola jarri aztertu behar da. Eta hortik aztertzen ari gara, baina ez hori bakarrik. Esan bezala, ikuspegi fiskaletik eta neurri asko hartu daitezke, iparralden adibidez, gune tensionatuak ere izendatzen ari dira, eta hor errekargoak jartzen ari dira. Prezio batetik gora alokairuan jartzen diren etxei, errekargoak jartzen ari zaizkie. Eta etxe bizitza hutsak, adibidez, nik uste dut etxe bizitza huts bat izatea garesti atera beharko litzatekeela. Garestiz badin bada ateratzen, zaila izanen da etxe bizitza batzuk alokairura ateratzea, merkatura ateratzea, eta iruditzen zaigu hortik asko dagoela, margen asko dagoela. Gainera herrietan gertatzen den gauza bat da pertsona zaharrak hiltzen direla, eta etxe hori hutsik geratzen da, eta ez baldin badute oinordekorik geratzen da hor hutsik, baina ez dakit zer egin daiteke etxe bizitza hori merkatura ateratzeko edo... Etxe bat hutsik gelditzen badin bada, biztanle jaberik ez daukalako hor bizitzen, hala ere beste jabe bat edukiko du, oinordekoak izango ditu. Eta oinordeko horiek ikusten baldin badute etxe bizitza huts hori hutsa izatea garesti aterratzen zaiola, zerga gehiago ordaindu behar duelako, alokairuan atera beharko du. Badago adibidez alokairu poltsa bat, Nasubinsak, Nafarroako gobernuaren tresna bidez edo alokairu poltsa bat jartzen du eskura, eta horrek berme batzuk ematen dizkio herritarrari, ematen dio ziurtasunare bai jabeari,
iruditzen zaigu, etxe bizitza huts bat izatea baino askoz erabilgarriago litzatekeela adibidez, alokairu poltsa horren esku uztea. Baina egia da ere bai, alokairu poltsa horren baldintzak oso lotuta daudela hiriguneko baldintzetara. Eta hor ere bai, landa eremura egokitu ahal izateko neurriak ere proposatu genituen. Hau da, iruditzen zaigu askotan, etxe bizitzaren gaia Nafarroako gobernutik lantzen dela ikuspegi urbanozentrista batekin. Eta egia da, Iruñean, Iruñ herrian, hiriguneetan neurri asko behar dira, baina ez hemen bakarrik. Landa eremuan ere bai, eta nik uste dute perfil hori, perspektiba hori, ikuspegi hori askotan hankamotz geratzen zaiola Nafarroako gobernuari. Eta zer emaitza espero duzue lortzea eremu tentsionatu hauek izendatzerakoan? Aurrekoan Nafarroako gobernuak aipatu zuen, Nafarroako gobernuan dagoen alderdi bateko beki esan da, nahi dutela observatorio bat edo egoera aztertuko duen ente bat sortu, ikusteko neurri hauek gero ze emaitzak hartzen duten. Eta hori garrantzitsua iruditzen zaigu, izan ere ikuskaritza hori egiten baldin bada eta ebaluatzen baldin bada horrek neurriak egokitzen ere lagundu dezakelako. Agian neurri batzuk, ezartzen diren neurri batzuk ez dute balioko, beste batzuk igual bai. Hori aztertu behar da, eta aztertu, ondorioak atera eta egokitzen joan behar da. Hala ere, esaten genuen, gazteleraz esaten genuen, baina observatorio bat egin behar baldin bada, esaten genuen, habrá que observar todo el territorio de Navarra, ez bakarrik hiriguneak. Eta horretan gaude azken aldian iruditzen zaigu hutsune handi bat geratu dela orain, bai, aukerak iriki dira hiriguneetan, baina landa eremua geratu da, esan bezala, pixka bat hankamotz. Horretan borrokatu behar duzu orain? Bai, horretan gabiltza, bai. Hori da gure helburuetako bat, ez hori bakarrik. Zona tensionatu izendatu diren herrietan, askotan EH Bilduk gobernatzen du. Eta horietan negoziatu beharko du Nafarroako gobernuarekin, lehen esan bezala, ze neurri ezartzen diren udal horietan. Berriozar adibidez horietako bada, gaur, hemen gauden herri hau, eta EH Bildu gobernatzen du. Hemengo udal gobernuak negoziatu beharko du Nafarroako gobernuarekin, ia ze neurri ezartzen diren herri honetan, etxe bizitzaren sarbide hori ahalbidetzeko eta egoera pixka bat orekatzeko. Baina horretaz gain, esan bezala, 272 udalerri baldin badaude Nafarroan, 250, hau da, 182 baino gehiago, gelditu da izendapen horretatik kanpo. Eta ikuspegi territorial batetik hutsune oso handi bada, eta hor daukagu orain begia jarrita bai. Eta observatorio hau noiz arte iraungo du edo ez da etengo? Ez, hori da, ideia da, egia da oraingoz ez dugula informazio gehiegirik, hori hola da, baina ideia da modu jarrai batean merkatuaren garapena aztertzea. Eta modu hortan, toki batzuetan ezartzen diren neurriak eta beste batzuetan ezartzen direnak ebaluatzen joatea, modu horretan ere bai, egokitzapenak egiteko edo behar diren neurriak hartu ahal izateko. Eta planteatu duzue, nola egingo duzuen? Ez hori gobernuak. Gobernuan dagoen taldeak Kontigo Zurekinek iragarri du hori. Gobernuan, departamentu horretan Kontigo Zurekinek gobernatzen du, beraz, berak daukaten ideia bada, berak proposatu beharko dute, eta gero horreri, noski guk aztertuko dugu eta gure proposamenak egingo ditugu. Kasu honetan bezala, etxe bizitzaren lege aldatzeko, gure bozkak ere beharrezkoak ziren, guk udal ikuspegi hori sartu dugu, udalekin ere negoziatu ahal izatea, udalek ere zer esan handia dutelako egoera horretan, eta orain ere bagabiltza ikuspegi territorial hori babestu nahian eta landa eremurako ere neurriak ezartzeko eskatuz, eta neurriak ere aztertuz eta proposatuz, ez bakarra eskatuz, baizik eta landuz ere bai. Eta observatorio hori sortzen denean, ikusiko dugu ze proposamen den, egokia iruditzen zaigun, ekarpenak egiten ditugun, pausoz pauso joan beharko gara gu ere bai. Hasieran gaude, baina aurrera pauso bat bezala ikusten dugu, ezta? Bai, lege aldaketa guk ere sinatu genuen, guk ere babestu genuen, aurrera pauso bada, noski. Esan bezala, Nafarroako 21 udalerri horietan aukera bat sortzen da orain, neurri ezberdinak jartzeko, orain arte ezinezkoa ziren neurri batzuk ezartzeko, eta horre biztanle guztien 70% barne hartuko du, beraz, albiste oso ona da,
ez naiz negatiboa bakarrik gelditu nahi, ez dut hortan gelditu nahi bakarrik. Baina egia da ere, ambiziosoa garela, iruditzen zaigulako, etxe bizitzaren gaia estrategikoa dela, bere biziko garrantzia duela pertsonen bizi baldintzetan, eta horregatik ezin gara gelditu neurri horrekin bakarrik. Gainera, kezkatzen gaitu ere sortu daitezken espektatibak. Hau da, gertatu daiteke izendatzea gune tensionatuak 21 udalerri, eta udal batean plan bereziak oso neurri ambiziosoak izatea eta asko baldintzatzea merkatua eta beraz orekatzea, eta beste batzuetan gertatu daiteke adibidez, eskuina gobernatzen baldin badu esatea nik ez du neurririk jarri nahi, gobernuaren pakete basiko horrekin bakarrik geratzea, ulertzeko terminoetan, eta horrera gina askoz gutxiago izatea. Beraz, gune tensionatu izendatzak ez du esan nahi toki guztietan eragin berdina izango duenik. Horregatik iruditzen zaigu, erne segitu behar dugula, lanean segitu behar dugula, ez da deusen bukaera, hasiera baizik, eta horretan saiatuko gara, aldugun gehien ekarpenak egiten, udalekin harremanetan gaude, hautetsi askorekin harremanetan gaude, herrietako arazo jasotzen ditugu, eta guzti horrekin saiatuko gara, ahalik eta ekarpen propositibo eta egokienak aurkezten eta negoziatzen. Eta gobernuaren eskumena izan da, ezin dute esan udalari, igual, egin behar dituzue neurri gehiago edo hartu behar dituzue neurri gehiago. Udaleri? Bai. Baina gobernu ditu neurri batzuk eta udala ditu beste batzuk. Eta gobernuak hartu ditzazke neurri batzuk Nafarroa osoan eragina dutenak. Adibidez lehen esan dizudana, iparralden errekargoak jartzen ari direla, hori Nafarroko gobernuak egin dezake. Ez du zertan udalekin banaka-banaka deus negoziatu behar. Egin dezake adibidez, zuk alokairuan baldin baduzu pisu bat, eta prezio batetik gora baldin baduzu, gero errenta aitorpena egiterakoan gehiago ordaindu behar izatea, neurri hori hartu dezake Nafarroko gobernuak. Udalek beste batzuk hartu ditzazkete, eta iruditzen zaiguna da, kombinazio hori dela egokiena. Hau da, gobernua beraldetik bakarrik, eta udale beraldetik bakarrik baldin badabiltze, potentziala ez da berdina izango. Eta momentu honetan ikusten duguna da, gobernua begirada jartzen duela hiriguneetan. Eta guk hiriguneetan jartzen dugu begirada, baina baita ere landa eremuan. Eta hori da pixka bat eskatzen ari garena, ez? Gobernuak ere begirada hori zabaldu dezan, landa eremura ere begiratu dezan, eta udalekin batera beste neurri batzuk martxan jarri ditzan, hori nahi genuke. Ikusiko dugu nola evoluzionatzen duen honek. Momentuz ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzu, Mikel? Bai, ideia orokorra nik uste dela lanean segitu behar dela, neurriak hartu behar dira plano guztietan, eremu guztian, denbora askoan, neurri asko, izan ere ez dago formula magiko bat, lege bat onartu eta dena konponduko duenik, eta zonalde guztian berdin eragingo duenik. Horregatik gure konpromisoa da, hoxe hain zuzen ere, ahalik eta toki gehienetan, neurriak proposatzea, egoera aztertzea, jarraipena egitea, eta hau urtetako lana izango da. Ez da izango gai bat, hemendik urte batera etortzeko aukera baldin badaukat, espero dut emaitza batzuk izatea, baina ziurrenik askoz lan gehiago egin beharko da, eta denbora askoan, gainera, etxe bizitzaren eskubide hori benetan bermatzeko. Ze oraingoz legeetan idatzi dago eskubide hori, baina gero errealitatean hori gauzatzea asko zailagoa da. Eta horregatik lan asko egin beharko da, asko negoziatu beharko dugu, asko saiatu beharko gara, eta neurri egokiak ezartzen eta ezarria arazten ditugun. Lehenengo pausoa badaukagu, nola joaten den, hemendik aurrera ikusiko dugu. Eta zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Eta ikusiko dugu nola joaten den. Oso ongi, eskerrik asko zuei. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteartea, hodeiak eta agian tanta batzuk ipar isurialdean eta ostarteak hegoaldean izango ditugu. Kantauri isurialdean behe-hodei ugari izango da, batez ere goizean, eta itsasertzetik gertu ez da baztertzen sirimiri pixka bat egitea.
Hegoalderantz joan ahala, hodei gutxiago izango da zeruan eta ostarteak zabalagoak izango dira. Mendebaldeko haizea indartu egingo da, orduek aurrera egin ahala batez ere kostaldean. Temperatura maksimoetan aldaketa gutxi izango dugu. Barnealdeko zenbait lekuetan behe-lainoa izango da goizean goiz. Asteazkenean lainotuta egongo da eta euria egingo du. Euria ipar isurialdean sarri egingo du eta ugari oso. Hegoaldean euri gutxiago egin arren eguna orokorrean euritsua izango da. Mendebal ipar mendebaldeko haizea bixi ibiliko da, bereziki kostaldean eta mendi inguruetan, eta horrek eguraldia ezatseginagoa egitea eragingo du. Temperatura pixka bat jeitsi egingo da eta orokorrean 15 gradutik beherako balioak izango dira. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala orain Amaia Ozerinekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, primeran. Bueno, Iruñaldia ospatzen ari da, jada, atzotik 23ra ospatuko da, ezta? Bai, hori da, atzo hasi ginen, eta 23ra bitartean 11 ekintza ditugu prest. Horrekin hasi baino lehen, igual komentatuko dugu zer den loraldia, noiz sortu zen, kontatu iguzu pixka bat. Bai, loraldia da Bilbon sortutako egitasmo bat duela 11 urte. Gure helburua da euskal kulturaren, euskaraz sortzen den kulturaren sustapena eta euskaraz sortzen den kulturindustria ere edatzea eta sustatzea. Eta gure lehenengo proiektua edo izan zen Loraldia Festivala. Badaramatzagu 10 edizio Bilbon egiten, martxoan hilabete batez, egiten den euskarazko kulturaren inguruko disiplina anitzeko festivala bat da, eta gaur egun beste 7 lan arlo ditugu, tarteko gazteekin lan egiten dugu, hezkuntza arloan lan egiten dugu, Loraldia Festivalaren lagintxoa beste herri batzuetara eramaten saiatzen gara baita ere, gure produkzio propioak egiten ditugu, eta arlo digitalean ere euskal sortzaileak eta euskal sormenak sustatzeko proiektuak bideratzen ditugu. Eta zergatik sortu zenuten, ze behar identifikatu zenituzten? Ikusten genuen euskarak behar zuela plaza handi bat, une horretan guk kokatu genuen Bilbon, ez? Bilbo nolabait euskaldun kopuru aldetik Euskal Herrian euskaldun gehien biltzen dituen hiria izan da eta hiri modernoa izan da, etorkizunera eta nolabait nazioartekoan kokatuta dagoen hiri bat izan da, ikusten genuen euskarak behar zuela bere toki nabarmena Bilbo baten eta protagonista izatea Bilboko kultura agendan, ez? Eta orduan amets bezala jaio zen festival hori, lehenengo edizioan izan ziren 3 eguneko proposamen bat, eta ordutik aurrera ja egunak gehitzen hasi ziren, baina gure ametsesko festival horretan euskarak betetzen zituen nolabait kulturareto handiak, gune handiak, protagonista bilakatzen zen, ez? Eta lehenengo ediziotik egia esan lortu genuen, eta gaur egun erreferentziazko ekintza da Bilboko agendan, eta bueno, ekiten jarraitzen dugu. Eta nola jaio zen, nortzuen artean sortu zenuten? 6 eragileen eskutik etorri zen ideia, norbanakoak ziren, baina amets honen inguruan bildu egin ginen, eta berehala zenbait erakundeekin harremanetan jarri ginen, Bilboko Udala, Bizkaiko Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, eta Bizkaiko Foru Aldundiaren eskutik berehala lortu genuen nolabait auspoa eta laguntza, eta esan bezala hasi ginen modu oso jasangarrian eta gauza txiki bat proposatzen laborategi moduan ikusteko zelan funtzionatzen zuen, baina 2. urtetik aurrera astebeteko programazioa ondu genuen, eta ja 3. ediziotik aurrera 3 asteko programazioa betetzen dugu. Bueno, 10 urte pasa dira momentu hartatik, edo 10 edizio, ez? Zer nolako bilakaera izan du honek?
Ikusi dugu finkatzen joan dela urterik urte, bai Bilbon, hasieran, erreferentziazko ekintza bilakatu da Bilbon, eta Bilbo inguruan, Bilbo handian, esan genezakena, baina baita ere hasi gara duela edizio batzuetatik ona ikusi dugu zelan Euskal Herri osotik interesa planteatzen dan Loraldia Festivalaren inguruan, eta Loraldia proiektuaren inguruan, eta festivalaren egunetan adibidez, bai Nafarroako eta bai Gipuzkoako edo Arabako edo inkluso iparraldeko ikusleak badatoz asteburu pasa Bilbora, ez, Loraldia festivalaz gozatzera, ez? Eta hortik ateratzen ere plaza deitzen diogun egitasmo hau, ez? Loraldia festivalaren lagin hau edo gauzak egiteko modu hau edo metodo hau eramatea beste herri eta hiriburu batzuetara, eta euskal kulturak gaur egun eskaintzen dizkigun euskarazko proposamen horiek nolabait gizarteratzera eta plazaratzea beste herri batzuetan. Kasuan, oraingoan Iruñan, ez? Eta jaialdiaren erdigunea, euskara daukagu, baina baita ere kultura garaikidea. Zer da kultura garaikidea? Kultura garaikidea, zorionez esan genezake, euskaraz gozamen aroa bizitzen ari garela, usta oparoa daukagu eta gainera maila handikoa, disiplina guztietan gainera, eta hori ekarri nahi izan dugu, ez? Disiplina anitzeko festivala eta proposamena da ekarri duguna, eta baita ere, disiplina ezberdinak uztartzen dituen proposamenak ekarri ditugu. Atzo bezala, dantza, musika eta bertsolaritza, gaur teatroa daukagu, literatura eta musika uztartzen dituzten proposamenak, musika kontzertuak estilo askotarikoak eta oso ezberdinak, gastronomia ekarriko dugu baita ere, ez? Eta orduan proposatzen duguna da, euskara sortzen duten sortzaile horiei plaza eskaintzea, eta gizarteak ikus dezala zenolako kalitate handiko proiektuak ditugun inguruan. Eta kultura garaikidearen egoera nola ikusten duzu Euskal Herrian? Euskaraz, sortzaile anitzak, estilo askotarikoak eta gauza oso diferenteak egiten ari diren sortzaileak ditugu, zorionez inguruan. Eta esan bezala, proposamenen kalitatea oso altua da. Ezagunena nolabait ez, edo gehien gizarteratzen dena musika izaten da. Erraz hartzen dalako, ez? Baina teatroan, dantzan, bertsolaritzan zer esanik ez, gurea dela gainera. Literaturan, kalitate handiko proposamenak ditugu, sortzaile gazte asko hasi dira beraien sormenak plazaratzen, eta bultzada besterik ez dute behar lan egiten jarraitu ahal izateko, ez? Zuek hiriburuetan egoten zarete, baina landa eremuetan ez dakit pentsatua duzue noizbait bertaratzea? Gure lan arloan nolabait izaten da urbanoa. Berez, ekintza urbano bezala jaio zalako, hiritarra, ez? Eta gainera, hirietara, hirien erdigunera eraman nahi genuen hori. Landa eremua, orain arte, ez dugu landu izan bai herri txikietara hurbildu gara, baina landa eremua berez ez dugu landu. Eta, Bilbon egon zarete, beste hiriren beste hiriren batean egon zarete, Iruñaz aparte? Oraingoa Iruñaldia 0 edizioa da, lehenengo etortzen gara, baina Bilboz gain, bai Lekeition, badaramatzagu 3 urte Lekeitioko sormen astea antolatzen, uda garaian gainera eta Lekeitioko biztanle eta inguruko biztanleei begirako proposamena da, eta baita ere Arrigorriaga eta Zaratamon, Bizkaian, Hego Uribeko zonaldean, 3 urtez daramagu ere horrelako proiektu bat aurkezten eta arrakasta handiz gainera bai. Eta, ze programazio daukagu orain Iruñean?
Bueno, atzo hasi ginen literatura eta musika uztartzen duen Frankenstein agurgarria sede eta liburuaren aurkezpenarekin, eta jarraian hasiera ekitaldia egin genuen Udaleko plazan duguna Iruñeko dantzariak taldearekin, Sustraiko Lina eta Sarai Robles bertsolariekin, eta Broken Brothers Brass Bandekin, musika, dantza eta bertsolaritza uztartuz, eta gaur teatroa daukagu. Gaurkoan egun zoragarriak lana ekartzen du hain justu Bilboko pabellon 6eko gazte konpainiak, eta bihartik aurrera izango dugu Maria Osez eta Idoia Zurmendiren aldetik musika eta hitza uztartzen duen proiektu berezi bat, beren beregi honetarako prestatuta. Izango dugu Maialen Lujanbioren R ikuskizuna, galdu ezinekoa. Izango dugu Angel Erroren liburu baten aurkezpena, itzulpenak liburu berriaren aurkezpena. Kukai dantza konpainiak kalean eskainiko du gela jauziak koreografia. Ai gure Joaneteak teatro lanarekin itxiko dugu Iruñaldia, eta hori baino lehen goiz horretan ardo dastaketa egingo dugu baita ere, musikaz lagunduta. Eta hauek ze eszenatokian kokatzen dira? Gure helburua izan da, Iruñeako alde zaharrean mugitu gara edizio honetan, eta hor kokatu gara, trinkotu dugu hor, baina, bueno, helduko gara Elkar liburu dendara, Karrikirira, Labara, Katakrakera, Gaur Gaiarrean txokira, Zaldiko Maldiko elkartera, kalea hartuko dugu baita ere, eta Kondestable Zibiboxera joango gara. Eta hau antolatzeko Iruñeko udalarekin elkarlanean aritu zarete? Bai, proiektu hau loraldiaren ideia izan da, Iruñeko udalaren laguntza eta kolaborazioa izan dugu, elkarrekin antolatu dugu dena eta prestatu dugu dena, eta ezinbestekoak izan dira bertoko euskalgintza eta kulturgintza lorrean diharduten bai Karrikiri, bai Laba, bai Katakrak eta bai Zaldiko Maldikoren kolaborazioa baita ere, bai. Eta, bueno, interesatua dagoenak, nola parte hartu dezake ekintza hauetan? Irunaldia.eusen, hor informazio guztia dago, sarrerak eskuratzeko ere aukera dago hor. Ekintza ugari doakoak dira, baina bai gomendatzen dugu aldez aurretik sarrera eskuratzea, bermatzeko gero lekua izango dela, batzuk beteko direlako, eta besterik ez, etortzea gozatzera, eta euskarazko kulturak eskaintzen dituen usta oparo ez disfrutatzea. Eta, bueno, atzo hasi zen, zein da balorazioa momentuz? Oso polita izan zen atzokoa. Modu intimo batean hasi ginen Elkar liburu dendan, Ana Galarraga eta Petxirekin, beraien CD liburu berriaren aurkezpena egin ziguten, oso aurkezpen polita, musikarekin uztartuta, oso ederra, eta handik plazara joan ginen, udal plazara joan ginen, eta esan bezala musika, bertsolaritza eta dantza izan genuen, plaza bete-beteta, toperaino zegoen, eta oso gozagarria izan zen, oso ederra. Bueno, aurkezpen ezin hobea izan genuen. Atzo astelena izan da, ja, beteta baldin bazegoen, ez dugu imaginatu nahi asteburuan, ez? Hori da espero duguna, ia horrela den, eta euskarak bere lekua topatzen duen ere Iruñan, ez? Eta betiko trinkotzen den nolabait euskara protagonista izatea Iruñako kultura agendan. Eta zuek loralditik zer da espero duzuena, geratzen den egunetaz? Gizarteak eta publikoak disfrutatzea, gozatzea, ikustea ze nolako kalitate handiko proposamenak ditugun inguruan, eta sortzaileek ere beraien lana eskaini ahal izatea modurik eta onenean. Eta, hau bukatu eta gero, ze plan dituzue loralditik? Martxoan edukiko dugu Loraldia Festivalaren 11. edizioa Bilbon, dagoeneko
hor gabiltza ja azken prestaketekin, eta gaztearen inguruan badaukagu proiektu bat, bidean bide, deitzen dioguna, hilabetean behin plaza eskaintzen diegula sortzaile gazteei, beraien estreinaldikoz lana eskaini ahal izateko, ez? Orduan hori ekimen jarraitu bat da, eta hezkuntza arloan ere eskola proiektuarekin ikasturte osoan zehar gabiltza zenbait eskoletan euskal kulturaren transmisioa bideratzen proiektu ezberdinen bidez. Beraz, lantalan urte osoan zehar, ez? Bai, festivala bat bezala hasi izan, lehen kontatu dudan bezala, baina gaur egun 11 lan egiten ditugu eta uztartzen ditugu, eta, gu pozik. Bai, gure helburuekin lerrokatuta doazen ekimenak bideratzen ditugu, eta horretan gabiltza ekiten. Eta horrela jarrai dadila. Amaia, ja bukatzeko ez dago galdera gehiagorik, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Animatzea jendeari binaldia gozatzera, eta etortzea eta esperientzia hori bizitzera. Zuri eskerrak eman gurekin hitz egiteko tartetxo bat atzeratzeagatik, eta hemendik gonbidapena luzatzen dugu, ea norbait animatzen den. Mila esker. Ondo segi. Agur. Agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo bukatu eguna. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.